Lagun hau etorri alda txandala jantzita. Ez beste galtza batzuk dago xopolita. Praka bakeroekin etorri da beraz. Bai baina kolorea daukate aukeraz. Beraz koloretako praka bakeroa. Agian da freskoa, agian beroa. Eta betaurrekorik aldu aurpegian. Ai eta pista ona da hori gagina. Geroz eta miope gutxiago dago. Bai lentillak erosten dituzten ez klaro. Sei geratzen zaizkigu betaurreko dunak. Beraz egin galdera oso zentzuduna. Ilea ote dauka luze edo motza. Luzea du aspaldi pasatako kotxa. Eta ile kizkurra edo talisoa. Liso-lisoa dauka melena osoa. Bi geratzen zaizkigu. Ez, non dago, bale. Txamarra erantzteko nagia aldauka. Ez sorbaldatik bera jausi zaio mauka. Beraz horma kontrako neska hori dugu. Baita bat zekoa da ezautu ditugu. Orduan esaidazu zein duen izena. Bera malen edo malen? Bera malen da eta Fano abizena. Goiko partea aldu koloretakoa. Kolore bat bai baina ilunetakoa. Beraz, beltza edo grisa edota azula. Uste dut gris ilunaz asmatzen duzula. Bale modeloak asmatu beharko. Hemen denak guapoak modelotarako. Niretzat guapoena eseri da justu. Altxabedi berriz da berriro puztu. Kate bat ote dauka lepo inguruan. Ez honek ez du ezer, ez papar ez buruan. Beraz daukan nikia edota kaputxa. Kaputxa dara mata ez duzu egin utxa. Bera ere guapoa eta jandorraskoa. Gonzalo da mutil bat hain ganorazkoa.